Berritzen hobetzeko. Lelo hori hartuta, ikastolak etengabe berritzen ari dira euren eskaintza pedagogikoa. Ikastolek betidanik egin dute eredu pedagogiko berri eta berritzaileen aldeko hautua. Baita orain ere, ikusi besterik ez dago zer egiten ari diren urratsez urrats, etapaz etapa. Euskal kurrikulumean eta konpetentzietan oinarrituta, eredu pedagogiko berria jarri zuten martxan ikastolek DBH-en duela 3 ikasturte. Aurtengo ikasturtean, 4. mailarekin itxiko dute implementazioaren azken fasea. DBH-en ezarritako ereduari jarraituz, lehen hezkuntzan, iragan ikasturtean esperimentazio fasea zabaldu zuten ikastolek. 10 ikastola izan ziren iaz, beste 38 batu zeizkia aurtengo ikasturtean. Iazko ikasturtearen amaieran, haur hezkuntzarako markoa ere aurkeztu zen, lehen eta bigarren hezkuntzan garatzen ari den kurrikulum proiektuarekin koherentzian eta etapa honek dituen berezitasunak kontuan hartuz. Horrek guztiari erantsi behar zaio, urtarriletik aurrera, eskola jazarpenari aurre egiteko KIBA programa ezarriko dutela 52 ikastolatan. Berrikuntza pedagogikoak gelaratzeko ordea, lan handia egin dute eta egiten ari dira ikastoletan. Irakasle eta hezitzaileak prestatzen. Espazioak berritzen eta berrantolatzen. Teknologia berrien erabilerarako azpiegiturak prestatzen eta dispositiboak eskuratzen. Urrats bat harago joateko bideak irekitzen. Ongi etorri 2016-17 ikasturtera. Berritzen hobetzeko, berrikuntza hobekuntzarako, ikasle guztien hobekuntzarako. Horrela ulertzen dute eta ikastolek bikaintasuna.